A ber, bitu, gauza bat. Hor da pertsona bat, zeakin. Ordenadorreakin, eseita eta bakarrik handago. Hori izango da. Ba, gorputz normatibo bat daka. Ja. A ber, kandetu moge garba, Xabi. Kaixo. Xabi. Igual Xabi zeda, Xabi. Xabi. Ari. Ari? Kaixo. Kaixo. Placer bat. Ni Borja. Borja, placer bat. Ze ez, pixkat harrituta ikuste izuet. Ze? Bueno, a ver. A ber, bai. Fiscal. A ber, esan kontatu. Nik espero, ordurina, venga, kafeatuko dugu. Bai? Seri. Ba, palatxo, ingo de gordun. Ze torri zaizu burura? Ba, lehenengo haber laguntza berasunen atatzeko, claro, bakarri. Ni kamera izan nintzen, Ojo, ojo. Jo, enekin nola reakzionatu. Pixka gaixin zetitzen, hortikan normal ikusi jot eta altxadan enekin zein, zeba ikusi jot besoa falta zitzaiola, realidade hau ikusi izan dut, baino ez hain gertu. Orduan, ez tekin nola jungoan. Nazu naguntzia... Netan? Lauta lorro gaita magost. Bai, gizon ondo moldatzen, flipatzen nahi nez, ondo nintzen moldatzen, kartera hartu atea... Moldatu berko. Ja, baina ez dakit, impresio hori de. Nola hartzezun kartera, ustezun... Tita. Artista bat, Xabi. Bueno, ba, kapa jungo ya. Aire zaida kauta. Lasai, hango izut. Bai. Lagunduko izut. Kafe. Ale. Venga, animo. Ja, ba, claro. Bitonik ikusi nunen, hau atzetikan, da Xabi, kafeakin ola tortillakin, flipau. Ari... Bai, amintxe, tortilla pintxua. Eskerrik asko. Bai, ez da. Zater hori, arrozkazateko. No A ver, eriko saion, edo ez? Bai, baina moldatzen zea guztet. Bai. Bai. Bueno, honegin? Honegin? Bai, bueno, no esti fantazia supersua, o... Se behatzetan efegatu nahiz ez dazkazula... Bai. Hola jaio nintzen ni. Jaiotzetik. Eta genetikoki. Ez genetiko jo, izik eta moztuin beharri izan duten, porque etzan ondo garatu, tripan. Osa, orduan, bizita osoa, ja. Bai. Jo, ez importa erakustia ber atzamarranak da... Ez. Bai, eta jaiotzetik, mila operazio, baina, bueno. Ostra. Bai, ate ginen, eta azkenean hori da ezagutzen duten bakarra, ez? A ber, partez bai eta ez. Zero pena. Bandimao kristoan gaixo montu hortan, baina ez dit penaten fantaulako beso bat, o hanka bat. Nola ez eta malformazio bat, o ez que esten nahi? Claro, horri ere importantea da. Bai, a ber, nik ez da gata arazoik hitz horiekin, ez gaitasuna hitzakin, baina nik ez dut uste ondo erabilitada daunik, porque nik uste izan alda gauzak sailtzen dizkizun egoera bat, baina ez gai banaiz gauza egiteko, ez? Obvio, ez que esan dauna gai edo ez gai izatea. Hor dago kontzeptu hori, gizarteak ez gaitasuna karo. Beste modu batean, baina gai bada. Eta zuek, Xabirekin bere lanera joatean, konprobatu izan zenuten nola nahi izatea, ahal izatea da. Gu baino gaiago goza, bai, supergai da. Gu baino... Hemen, enpresa bat, dakat. Que fuerte. Bai. Cuidado. Toma lo que me encanta. Hauxe da. Gimnasioa. Bai. Itxoin. Crossfita. Ikusiko zuena da... Xok. Baina nola altzatzen ditugu pisuak. Ikusuko zu? Erakutuko ezuet, gaur, ingo dugu mugendu bat. Clean. Barra, lurretik, sorbatetara kargatzia. Vale. Vale? A ver. Osa, peso muerto bezala. Peso muerto baino Peso muerto, con baina salto. muerto. Ni honekin hilningo nahi, a ver. A ver, Peso muerto, digo yo. Mutilao. Ai, ama. Ai. Es que, a ver... Esan Zebat increíble. pisu esan jarrita? Bapilla bat. Zu baina eskoz gehiago. Bielaunetara barra, hanka ikutzen eta gora. Horia, holako bost. Aparillo... Zu, ara un año, gero esango igual, Zapa! Amatxo baitzia. Venga, behitu horrera. Jainko maitea. Apoiatuko ezue, hankan ebez, bihar bezue, bai? Bai, nik esakat barra. Vale, zintzilikatuko gera. Eta gora, bera. Gora, bera. Eta hola, 15 bat. Boa, flipatzen nahi nora gidan Xabi igotzen, besokaraka. Eta ni bi besokin, es que... Impresionante, itzi gabe nao. Bat. Bat dira, ditu espare, Iru salto. I can't.
Ole, bitu, bi beso. A ber? Azkenean gu batzutan esategu, jo, zezaia hau edo hau, no seke, eta bitu, gero dau jentia gu baino zailtasun gehiago ditu lagunerokotasuan, eta gu baino askoz jarrera hobeagoa dula danetarako. Eta gu hemen kejaka. Bihar nola goratuko diazue? Gorroto pixkatekin edo... Gorroto jaianak guatuko geha zutaz. Ni nintzat bihar guatuko nahi zutaz. Bueno, eta noiztikan itezu crossfita? Ni jua crossfita itzen, bost urte. Prozesu guzti hortan, txikiazen nintikan gaur egun artean iritsi zean on arte, mentalki, indar hori, indar mental hori, ikusi ez zure burun. Bai, ni txiketan azkenian, bai ikusten nintzala uste nula esgaitasun bat nakala, ez? Porque azkenian, kanpotik hori esaten ziten, esgaitasun bat dakazu, umiak bulina, burlak, 16-17 urtean azkan arte, ez nu nahi izerrin, ez nu nahi kalera atera, claro, nik eskutatu nahi nuan mundutik, ez? Baina bai eukin nuela, momentu bat, espilu bat enan aurrian, eta esango, hau da gure bizitza hola jarraitu berdu. Oin arte ez gara bizi. Guazen gauza probatzea, ez? Claro, nik imaginatuen Xabi fuerte hori, eta hurrengo gunean jasi nintzen, pausuak hartzen. Baina, egia da, banakala beste inguru bat etxean, nire lagun, gertuko lagunak, beti zaudela animatzen, ez? Eta ja, txikitako pertsona horiek, gaur egun nik ez diet nola ezten gorren gor, nik nire uruakin oso arro nao, eta azkenian, ez zakasun arrazoi, eta ni azkenian nahi Xabi, eta nik erabitzen dut nor arte ana izena jatu. Ole, oso ondo, txapo. Txapo. Osa, super... Eta gero zein da ez gaia, osea, beha jorite zinoen lagunako, beha, osea, azkenian... Igual, azkenian txikitan hori ez bazitzaion pasako, igual gaur egungo Xabire etzan Xabi hau izango. Orduan, bueno, danatik ikastea, ez da? Bikote, unkitu intzineten Xabiren historia ezagutzen? Bai, bukarako kriston historia pertsonal polita da, eta superazio askoaka. Osa, bukarako eguneroko gerra baten bezala dago. Osa, egunero bizi berdu handikap horrekin. Guztet zein dartxua dan, beha, bere buruarekiko, esatia, ez dut hemen geratu nahi, beste bizitza gukin, ez dut ole hon nahi, aldatzen eta gizarte honi aurren goiot. Eta buskatuko zezate nahi jendiek, eta aurrea jungunezen. Guztet, hori ezako bai izan zala de, jo, hau pazu, no? Zuen esperientzia etzan hor bukatu. Xabiren bizitzaren parte garrantzitsu bat ezagutu behar zenuten. Ikus ezagun. A ber. Bai, ama, beste hori ditzat, osea, besoan kontuakin, bezatzen un etzak lan neska eta hor bere neska da. Osea, flipatzen niniz. Gaina, kriston guapa da, osea, ezken nun bat espero, neska ikusinika. Kaixo. Hola. Apa. Selene popa eta selene ari. Apa. A ber, nola petzatzen zenula itzulan ezkeukiko, benetan? Ai, txika, ez dakit. Osa, ni, ez dakit. Baina, zu horrelako pertsona baten fijatuko zinen, diskoteka batien, adibidez. A ber, ez que jendia zurekin fijatzea, ez dakit. Txika, pues, ¿por qué no? Ze bai, nik bai. Eta noizikan zoazte batea? Oin dela 3 urte. Eta nola esautu zina, no... Bai, nola. Tinderren bidez ezagutu ginen. Txokatu ingozin. Erantzun positiboa igual enun eukiko. Hasi zinean behitzen Xabin argazik, beha fizikoki, nola agertzen zen, osea... Bera den moduan ateratzen ziren, bai. Baina, bueno, niretzat beste ezaugarri bat zen, eta ez dian importa. Bai. Nire ustez eredu bada. Ni oso eskertuta nago, Xabi, erakutsi gazu behintzat, kapazidade plenoa dakazula. Así que eskerrik asko, benetan. Benetan. Bueno, egarra Xabi. Bai. Ni flipatzen da, zu? Ni bai, ni aurre hiltzi asko neskan da bain, zeri jo, puska bain ditut. Osa, gehien bat nik uste oiatatzen zain norbait Tinderren, Xabi bezala, super like. Osa, nire, nik uste, honek manetela pentsatzea de, osa, fizikoak, no, pizkatzeatuko geha, osa, nik uste gizartzea hondikan hor da, hola. Kapazia de berdina azkau, denak. Gizton pertsona hona galtzeitugu gure superficialeadoren kulpatik, baino, ni nire kasuan oso konstienten niko superficiala naizela. Eta Tinder, olako aplikazioak dana, itxura da. Zuek Xabi ezagututa, ze aurreritzi uste duzu eutzi dituzuela bidean?
nik asko ikasi nun, Xabi gatik asko ikasi nun, baina Selena gatikan ere bai. Ze nola ez zion ematen garrantzi, ja, beretzako etzan arazo bat, bere mutilak ez eukitzia behizat ez da ez denun. Eske hori da, azkinean bizitza ez da? Ziar esango nizun, gorputzeko atalik hobena burukoa dela. Bueno, bagoaz, ikasten eta batez ere aurreritziak bidean uzten.